Egunon, Idoia Feldman naiz, Urruñako ikastolako erakaslea. Urruñako ikastola Urruñako herrian ireki zen orain dela 15 bat urte, 10 ikastolako haur talde batekin. 5 urteren buruan, gutxi gora bera, haur kopurua handituz ari zela, lehen maila ireki zen eta emeki urteak joan ahala, orain dela 5 bat urte, lehen maila osoa osatu zen. Beraz, hastapenean ikastola txiki bat zen, talde batekin, erakasle batekin, eta orain urten 100 ikasle izanen ditugu urte bukaeran, eta irakasle taldea sendotu egin da, badira 6 erakasle, laguntzaileak bai geletan, bai jantegian, bai haurtzaindegia badugu ere, eta orotara dozena bat langile gira. Orduan beraz, ikastolan bada alde batetik ikasleak dira, badugu euskara eta gero frantsesa ere lantzen da. Gero bada gurasoen elkartea, gurasoek badute ikastola sehaskaren partaide da, eta bada ikastolen elkartea, gurasoek parte hartzen dute ikastolaren bizia, biziarazteko, euskaraz bizi proiektuan eta sartuak gira, ikasleekin batera, ateraldiak eta egiten ditugula, eta gero, gurasoekin nola gerta, urteen arabera, gurasoen proiektuak, ideiak segitzen ditugu. Orduan, kopuruak hainbeste handitu direnez, gure ikastola txikia gelditu zaigu. Orain dela 3-4 urte prefabrikatuak ditugula, baina hori ere ez da aski. Beraz, handitze proiektu bat plantan emana izan da, eta heldu den udaberrian hasiko dira lanak, beraz, hemendik beste aldean prefabrikatuak diren tokietan 4 gela berri izanen dira, eta agian urte batzuentzat denontzat tokia izanen dugu.